Jainkoaren hitzak gaur, erne, konfiantzaz eta fedez bizitzeko esan duzku. Guzti bete ez dan, baina dagoeneko gure orainean argi egiten dagoan, agintzarean joango gara ginenez. Ez duzek evangelioan samurtasunez esan duzku, ez bildurrik izan, ene taldetxo hori. Gogoko izan daun zure eta gerreinoak zuei emotea. Ez aldi zuzena, laburra, baina kontsolamentus betetakoa. Ez da janguikoaren naia gu bildurtzea, guri adore motea baino. Ez gara asko, ez gara altxoak, baina bere taldeak gara. Bere herria, bere seme alabak eta berak ez da gautaz azten. Baina bere ara, erne egoteko esan duzku, saoze prest. Krisioak biztu da ezela, nagusen zen dagozan zerbitzarian ez. Kontu ez da estutua edo larritua bizitzea. Ez na, erne, arduratxu bizitzea baino. Kristau bizitza pasiboa ez ezik, lehantasunezko eten bako. Bidea dara jakinda. Jakinduria liburutik hartutako lehenengo irakurbaiak, Israel herriak pasko gau. Fedez bizitzan ebalago garatu duzku. Hangoa esku hartzera, joian berria azkatzera. Gaure konfiantzaz eta itxaropenez egozan hain zuen, garen zain. Olantxe baiz izan dugu geok be kristau bizitza. Honaen etorraren zain. Naiz eta zein egun eta ordutan etorriko danez jakin. Egertarra idatxiko etako espistolatik, hartutakoa bigarren irakurgaiak, abaren aukestu duzku fede eredunez. Gaioa jakin barik, atarazan, iratu egin zarako, itxaron sinistu bide egin, ez da nahi nebana, eta jangoikoak bete egin eban bere agintza. Geuri be egin fede fidakor eta usartori. Giza segurtasunez ezik, jangoikoaren legaltasunean oinarritzen dan, fedea bizi daigun. Gaur, ospakizun honetan, gure bizitzari fedetik bigiratzea dei egiten jako. Biotxa erne dodala, bizi naz la oikeriak harrapatuta noka. Benetan bilatzen dut jangoikoaren erreino, ala neure segurtasunaren izten naz. Zegin do jaunak emondako doeakaz. Evangelioaren amaeran, opartarazen da argi egin dezku jarduzen, asko monjakonari, asko eskatuko jako. Bedea sakramentoak hitz alkartea jaso dugu ze frutu emoten diardu guzti horrek guregan. Zain egotea, ez bildur izatea. Iraunkartosunez maitatzea da. Leial izatea da, txikian, erne bizitzea, jangoikoen eta bestien aurrean. Bera etorri garo eginda gala, eta dei egingo duzkula jakinda. Katu digun fede bizi eta eragoinkorra, Abramen fedearen antzeko antxaropen sendoa. Paskoaren zain egoan herriarena bezalakoa. Ta bioz jagolea. Etxeko nagusirik kirzeio biztuta da bela itxaroten dutzen, ereritxarena bezalakoa. Haiko guzti du betiko. Espiritu Santoak irakatzirik, zuri aita esateko eskuidea monduzkuzu. Sendotu gure bihotzetan zure semalabantzako espiritua. Agizu duzkuzun bizi betean sartu gaitez. Nire gotoitzaren hasiera gorotu egiten da, aita deitzea ez dela gizakiaren berezko keinua. Espiritu Santoen doaina dago, baina barkatu. Egia horrek, bat egiten dau lehen irakurgaiagaz. Herria konfiantza dagoen jangoikoaren promesetan. Aita salbatako esku hartzera jandago zen semelabak iran aldetik. Liturgiaren testuinguruan semelabatasun hori ez da titulo bat bakarrik. Gure nortasuna definitu den dagoena. Hangoikoen horrean konfiantzaz eta obedientziaz kokatzen gaituen errealidade bat baizik. Guri bihotxetan adozio filiaren espiritua berriztea eskatzea erregu bat da. Hangoiko asko harreman horiz da egiten aldu bizirik eta eraginkor egon daiten. Erreinuaren oinordeko lez bizitzera bultzatuz. Hartu honez, jauna, zure leitzaren doi honek, guz eskaintzeko zuk maitasunez emonak. Egizu zeuri indarrez gure salvazioaren sakramentu. Oparien gaineko otoitzak ototzen dau, jangoikoari aurkezten deutzugun guztia, baita itxurez gulanaen emoitza danabe, ogia eta ardamoa, be horretiko doaina dala. Doakatosun kontzientzia bat, hori Abranen fede jarrerakaz lotzen da.
Honek dana jaso eban promesa gisa, eta ez konkista propio gisa. Testuak mugituen bikoetza azpimarratzen dau. Hangoikoak doainak emoten duzkuz, eskaina alizateko. Eta gero gure salvazioaren sakramentu bihurtzen dauz. Hemen eukaristi misterioa agertzen da. Eurak emoten duzkuna itzutzen dugu, eta berak gogoratzen dau, bere graziaren tresna eraginkor bihurtzen dau. Pastoralki gotoizonek eukaristia, ogia eta ardaua ere, ez gure bihotzitza bere eradatzeko espazio dala ulertzen laguntzen dau. Miragarria da berak pasko misterioaz egin duzkun hau, pekatuaren eta heriotzaren menpean bizi gineanok, bere hospederrera deitu gaitu. Eta orain, hau dugu izena, jatorre aukeratu, errege eta baden asino, santu eta zuretzat eskuratutako herri. Horan iunpetik zure argia zoragarri deitu gaituz, nok? Zure gintza harrigarriak non nahi zabaldu da iguza. Urtean zarreko domegako lehenengo prefazioa, pasko misterio eta fangolkoaren herria. Prefazio honek Jainkoa Kristoren misterio Paskoaren bidez egiten dauan ekintza miragarria aldarrikatzen dau. Pekatuaren eta heriotzaren esklabotik askatzea, bere herria hautatua, herria paizgoa eta nazio zaharatua egiteko. Identitatea aldarrikatzen da. Lehen otoitzagaz zuzenien pero egiten dauana. Eta berdan, agindutako jarospenaren janda osan, zemarabak lez bizitzea eskatzen dugu. Prestazioaren mintzairak gogarazoten dau seme batasun hau Paskoaren frutu dala ilunpetik argira eroanak izan gara. Horrezagatik parte hartzen dugu bete-betean, iraun azoten duguzan ondasunetan. Ikuspegi horrek bat egiten daun lehenengo irakurgaiagaz. Israel herria gauetan ibiltzen da askapenaren ziurtasunak gidatute. Eta bigarrenean Abran eta Pardearrek agidurako lurraldera erromezkiza bezitzen erakusten dauzana. Prefazioak evangelioak deskribituen dauan erantzunkizun bikotzaen aurrean kokatzen gaitu. Erreinuak emundu eskun aitaren gan erabateko konfiantza, eta munduari bere mirariak aldearrekatza dakarren zaintzatiboa. Hartu dugun sakramentu honek, nolatu gaizela jauna, eta sendotu zure giaren argitan. Otoiz labur honek, eukaristia funtsesko frutu bikondena zentzen ditu. Salvazio eta egiaren ilmetasuna. Onartzez da ekintza devozionala bakarrik, baizik eta Kristoren misterioaren benetan parte hartzea. Bere bizitzan erreskataren eta txertaten gaituana. Zure giaren argitan, finkatzeko eskatzeak gogorazuten dau fedea. Ez dala, esperientzia iragankorra. Baizik eta etxikemendu egonkor eta argitsua promesak gidatu ibilizan Abrahamen lakoa honan. Komunia itxaropenari eusten dutzu, eta evangelioaren argitasunean mantigu duten gaituen elikagaia da. Pastoraletik edo beste ikuspegitik eskara hau evangeliogaz lotzen da berdan jasotako egiaren ziurtasuna oinarritzen baita zaintza jaunarena. Gorputzak eta odolaz elikatzen da ikasle ez da zalantzaren edo bildurraren iuntasunean bizi, baizik eta erabagi eta zerbitzu bakotza bideratzen dagoan argia. Bezakitik irtetean komunidadea egia horrekiko koherentzia bizitzera bilatzen gara. Eta jaso dagoan salvazioa lekuko. Eta eginez, eta ez na, eta torrent jaunarentzat prest manteniduz.